Itxi zuten, hilik nahi zuten. Egin egiteagatik zigortu dituztenak berriz, isilik eta preso nahi dituzte. Zigorra, gorrotoa eta mendekua nahi dituzte, ez justizia. Gaur egun gure hitzak gure pausoekin Porlanezko patioan idaztera behartuta gaude. Hala ere, Ormatzarron itzalpean gure egiek bizirik dirau, eta gu hemen egoteak berak egunero salatzen du adierazpen askatasunaren aurkako eraso bortitzura. Gatibu izan arren, zigortu gaituztenak baino libreagoak sentitzen gera, ez izan zalantzarik. Gu ez gaude gezurretan bizitzera behartuta, etengabeko eskubide urraketan murgilduta, Garzón, Murillo, Molina, Aznar, Zapatero eta beste inbat bezala. Haiek berek geundutako gezur saretan harrapatuta daude betiko. Egia da, espetxeotan sartu gaituztela, baina ez dute horregatik ezabatu gure barne askatasuna, ez da gure ametsik ere. Are, gutxiago adierazpen askatasunaren aldeko gure konpromiso irmoa. Ez iraganekoa, ez oraingoa, ez etorkizunekoa. Ez gu, ez zuek, ez Euskal Herria, ez gaude gezurretara iltzatuta, egiak indartzen gaitu. Gure askatasunak guztiak egunero eraiki behar ditugu banan-banan, auzolanean. Adierazpen askatasuna ez dago lan kolektibo honetatik salbuetsita. Beraz, egunero hitz egin, zure iritzia eman eta defendatu. Maite dugun Euskal Herria eta mesten dugun mundu berria eraikitzeko egin inspirutari eutsi. Esan bezala irakurri dudan testua Teresa Todarena da, baina dakizuenez Teresa ez da egin nauziagatik preso dagoen bakarra. Bera bezala baitaude, irakurrikoet, ez nuke gutxen bat egin nahi, Javier Salutregi, egineko zuzendaria, Patxo eta Isidro Murga, Pablo Gorostiaga, Jesus Mari Zalakain, Carlos Trenor, gogoan izan Carlos Donostiarra dela eta horko etxe hortan zinegotzi ere izan dela. Manuel Intxauspe, Josean Etxeberria eta Xavier Alegria. Eskerrik asko zuen interesagatik, eta badakite repetitibo izango dela, baina eskerrik asko bihotz-bihotzez urtziri eta ekitaldi antolatu duten guztiei, eta bereziki Euskal Pen Klubari eginekoak beti gogoan izan dituztelako.